Dasetako jorroko zela zeitik egiten zan? Ba, joan diten bidetik edo artez joan diten ganadu eko zantzian, ondo ezit gote espaziren. Ba, albolantza edo batera edo bestera, talpiko, alperriko bihakin bihar, solotik. Da, madin itan tolan ba, karka bite zeule, zandik karka bat idat esan, normalmente idi ez da, bai, gero beste apurtu edo inbiarrizte zanean, makinetu eba, zendu nukiten gierik eta orduen ba, aurretik joan biharre lagun duten. Zaudan, ba, bihar gogorra ganera.